bai, egia esan klasetara edo ikasgeletara sartzen garenean sexu heziketa egitera ikusten dugu kriston hutsunea dagoela oraindik, ez? Harritzekoa da, nola oraindik ere gazteek orain dela 20 urte planteatzen zituzten galderak egiten dituzten, eta eta harritzekoa da, ez? Gaur egun bizi garelako informazioaren garaian, eta gazteek daukaten informazioa ez da guztiz ona, ez? Claro, azkenean zer dakar, informazio pila bat dekiela eta informazio hori oso sexualizatua dagoela askotan, eta ez dakite jasotzen duten informazioa zein den benetazkoa, ez? Gero hor aipatzekoa ere da pornografiak edo internetek pornografiaren garapen hori ahalbidetu duela, ez? Eta azkenean gaur egungo gazteek pornografiaren edo gazteak gaur egungo pornografiaren kontsumitzaile sutsuak direla, ez? Alde batetik, niri gustatuko litzaidake ez demonizatzea, ez nolabait pornografia, ez? Askotan beti hitz egiten dugunean sexualidadearen inguruan, sare sozialen inguruan, askotan beti arriskuetatik eta beldurretatik hitz egiten dugu, ez? Eta bada garaia agian buelta emateko eta ikusteko ere ze aukera eskaintzen dituen. Egia da, asko kontsumitzeak ondorio batzuk ekar ditzakeela, baina egia da, pornografiak eskaintzen duela adibidez, desioan dagoen aniztasun guztia erakusten duela, ez? Nik desiatzen badut edo baldin badukat desio normaltasunetik, ez? Ateratzen den desio bat, agian pornografian aurkituko dut nerekin konpartitzen duten desio hori konpartitzen duten pertsonen bat. Guk beti esaten dugu pornografia dela erotikaren zientzia fikzioa, ez? Azkenean arazoa ez dago erramintan, baizik eta horren erraminta hori edo baliabide hori horrekin egiten dugun erabilpenean, ez? Azkenean oso argi eduki behar dugu, nik beti gaztei esaten diet, ez? Zuek Supermaneko pelikula ikusten duzuenean, badakizue, kapa bat janzten baduzue, ezin duzuela egan egin. Pornografiarekin gauza bere, ez? Ikusten baldin baduzue pornografia, jakin behar duzue zer ikusten ari zareten, zer nolako eredua bultzatzen duen, ez? Azkenean da eredu maskulino bat, emakumearen plazerra askotan, gehienetan ez da agertzen, zer nolako jarrerak, ereduak, azkenean ezin gara horretan oinarritu, ez? Baina, gaizki dago ikustea, ez, baina jakin behar dugu edo kontziente izan behar gara ikusten ari garenaz, ez? Hori da pixka bat saiatu behar garena nolabait bultzatzen, ez? Eta gero ere sustatzen bestelako eredu batzuk, izan ere badaudelako pornografiaren beste eredu batzuk, baina okupatzen dute sareko espazio oso txiki bat, ez? Asmoa da, egingo ditugu bi bloke nagusi, ez? Alde batetik landuko ditugu sare sozialak eta nola kokatzen diren gazteak esparru horretan, ez? Eta bestetik eskiniko diogu arreta pornografiari eta sexualidadeari, ez? Azkenan bi gai horiek komunikabideetan ematen zaien arreta, lehen esan bezala, ez? Beti arriskuetatik eta beldurretatik abiatzen da, eta iruditzen zait garrantzitu edo gure asmoa da eskaintzea bestelako argazki bat, ez? Argazki anitzago bat eta errealago bat, ez? Gazteak beti komentatzen dugu, ez? Gazte bat ikusiko bagenu telefono batekin denbora guztian eta jakingo bagenu irakurtzen ari dela liburu bat, botako genituzke eskuak burura. Ez, baina askotan beti uste dugu gazteak ibiltzen direla pornoa ikusten edo bestelako gauzak egiten, eta hori ez da erreala, batzuk egingo dute, baina hori ez da argazki erreal bat, eta gure asmoa pixka bat hortik joatea da, ez? Alde batetik, esku hartzerako orduan beldurrak kentzea, eta aurkitzea azkenean bestelako erraminta batzuk. Garrantzitsua iruditzen zait hurrengo metafora, eta askotan komentatzen dugu. Guk ezin diogu esan pertsonei adibidez,
ezin duzu kotxe bat hartu, istripuak eduki dituzulako eta kontuz eta jarri denbora guztian, adibidez, istripuen argazkiak edo hildakoen argazkiak, azkenean nolabait beldur gehiago sartzen, Ondo dago hitz egitea arriskuei buruz, esatea, kotxe hartzen baduzu, posibla duzu, aukera daude, istripu bat edukitzeko, gainera beti ez dago gure esku, eta hori ere importantea da, kontziente izatea, baina ikasiko du edo erakutsiko ditu medio batzuk edo modu batzuk, istripu bat eduki ez gero, inpaktu hori txikiagoa izateko, gure burua babesteko, Pixka bat hori izango da ikastaro honen helburua. Alde batetik, arriskuei buruz ere hitz egingo dugu, baina erakutsiko diegu nolabait, segurtasun nual hori jartzen, zer egin dezakegu gure burua babesteko. Azkenean, ez dakigu gertatu daitezken gauzak edo eta baita ere, esatea beti akats edo zailtasun horietatik beti ikasten dugula, eta badela gure ikaskuntza prozesuaren partea bat.